Ia heldu gara. Gutxi geratzen da. Leku paregabea benetan. Itsaso alde batera, Pirineo bestera, eta hemen, Aiako Harrian, gure lurraldeko arroka zaharrenetariko batzu. Herri honetako historia geologikoaren zati handi bat gordetzen dutenak. Badirudin, betidanik egon direla hemen, eta betirako egongo direla. Alda ezin. Baina bertoko haitzek kontatzen digute, inguruneok milioika urtetan zehar 11 forma eta itxura desberdin izan dituztela. Egun zuhaitzez, eremu landatuz eta herriz osatutako lur hauek, iragan batean, dinosauroak bazkatzen zireneko ibai sarea izan ziren. Edo deltak, edo arrezifez inguratutako itsaso tropikalak. Eta baita itsas eremu sakonak ere. Aldaketa hauen frogak idatzita daude arroka hauetan. Eta geologoen begietara agertzen dira istorio zoragarriak kontatzen. Harrizko herria. Horrela deitu zion poeta handi batek herri honi. Oso hitz tentagarriak dira geologoentzat. 4.500 milioi urte baino gehiago dituen planeta honetan, gure lurraldeko historia arroketatik kontatzeko. Aiako Harria Parke Naturaleko arrokek 300 milioi urte inguru dituzte. Eratu ziren garaian, planetako kontinente guztiek bat egin zuten. Plaka tektonikoen arteko talkaren ondorioz, superkontinente bat osatu zen. Pangea izeneko superkontinentea. Pangeak baina ez zuen luzeegi iraun. Berehala luzatu eta zatitu zen, eta kontinenteak elkarrengandik bereizten hasi ziren oso astiro. Geroago, gure lurraldea bihurtuko zen kontinente lurrazala zartatu egin zen, eta haren ondorioz, lur eremu batzuk ondoratu ziren. Iberiar eta Europar plaken arteko urruntzeak, bestalde, areago ondoratu zituen, itsasoa sartu arte. Higaduraren bulkadaz, orduko mendietatik askatutako materialak ondoratutako lurralde hartan metatu ziren, eta hartara, arro sedimentario bat sortu zen, Eusko Kantauriar arroa. Bertan, 250 milioi urtetan zehar pilatu ziren, gaur egun gure lurralde zabala osatzen duten arroka sedimentario gehienak. Orain dela 75 milioi urte, aldiz, gure arroaren historia geologikoa zeharo aldatu zen. Iberiar eta Europar plakak, beren mugimenduaren noranzkoa aldatzearen ondorioz, elkarrengana hurbiltzen hasi ziren. Orduan, une horretar arte zabaltzen eta sedimentuz betetzen ari zen arroa, estutzen hasi zen. Prozesuaren eraginez, Pirinioak altxatu eta itsasazpian garatutako arroka ugari ur gainetik kokatu ziren. Eusko Kantauriar arroaren bilakaera osoa kontatzeak luze joko luke. Bidaia honetan, baina, bi garai laburren ezaugarri geologikoak aztertuko ditugu. Kretazeoarenak eta Paleogenoarenak. Kretazeoak nagusiki duela 120 eta 100 milioi urte artera eramango gaitu. Arroa luzatzen ari zen bitartean sedimentu gehien pilatu zeneko garaira. Paleogenoak berriz, arroaren konpresioa eta istea erakutsiko dizkigu. Arroka bihurtutako sedimentuen deformazio ikusgarriena gertatu zen orduan.
Gaur egun, gure mendietan sortutako sedimentuek Kantauri edo Mediterraneo itsasoetara egiten dute bidaia. Kretazioan baina, Eusko Kantauriar arroan metatu ziren, eta nagusiki demanda mendizerratik iparralderantz izan ziren garraiatuak, itsasorantz. Gu geuk sedimentu haiek egindako bidaia berreraikiko dugu garai hartan arroa nolakoa zen irudikatzeko. Eta bidaiari Arabako hegoaldean ekingo diogu, Ebro ibaiak ebakitzen duen Kontxas de Aro aitzarte ikusgarrian. Begiratu azaleramendu hau. Hau, jende arruntarentzat harripuska bat da. Aldiz, geologoentzat, duela 86 milioi urte, Kretazeo garaian, Kontxas de Arotik pasatzen ziren ibaiek utzitako areak dira. Milioika urtetan, zuhaitzez inguratutako ibaiak ziren nagusi Arabako hegoalde honetan. Urarekin batera bueltaka ibilitako sedimentu haietariko batzu ditugu gaur hemen, are-harri edo are bezala registratuta. Kretazioko ibai haiek ez zuten zerikusirik gaur hemendik pasatzen den Ebro ibaiarekin. Garai hartan, demanda mendizerratik hegoaldetik iparralderuntz joaten ziren errekak itsasoaren bila. Kontxas de Aron are-harriak dira arroka gehienak. Are-harrien pikor edo hondarraleen antolaketek egitura bereziak irudikatzen dituzte. Kurbatuak diren lerro hauek, geruzapen gurutzatua deituriko egitura sedimentarioa osatzen dute. Eta geruzapen gurutzatuak ohikoak izaten dira korronteek bultzatutako sedimentuetan, adibidez, ubideetan metatutako areetan. Beraz, Kretazeoko paisaia irudikatu beharko bagenu, lehenik eta behin are-harri hauei erreparatu beharko genieke. Ziurrenik, alde batetik bestera sedimentu karga handiak eramaten zituzten ibaiak ziren nagusi inguru honetan. Mota eta adin honetako arroketan aurkitutako fosilek ere, adierazten dute nolakoa zen eskualde hau Kretazeo garaian. Oso fosil esanguratsuak agertu dira hemendik ez oso urruti. Urizaharra herrian esaterako, hanbarrean atrapatuta fosildu diren intsektuak topatu dira. Zuhaitzek erretxina jariatzen dute enborrean sortutako zaurietan. Denboraren poderioz berriz, erretxina hanbar bihurtzen da. Hanbararen baitan geratzen dira gordeta, enborraren gainean zeuden produktu guztiak. Besten artean, intsektu txiki, hosto txiki, polen aleak ugariek egoten dira, hori da gutxien ikusten dana, baina aztertu daiteke ere bai, eta inkluso narrasti txikitsuak, zugalindan modukoak ere, noiz aipatuak izan dira erretzina barruan gordetak. Eta orduan erretzina horrek barneratzen du orduko ekosistemaren puska bat. Hain zuzen ekosistema horretan alderdi bakar bat, justo enborraren gainean zeudena. Hanbarrean harrapatuta fosiltzearen ondorioz, arrasto hauek oso balio handiko informazioa eskaintzen duen artxibategi naturala osatzen dute. Orduko paisaia nolakoa zen, edo bizidun ezberdinak zein ingurutan ibiltzen ziren irudikatzeko aukera ematen digu. Leiho bat irekitzen du iraganera. Zertxobait gazteagoak diren arren, hainbat dinosaururen oinatzak eta hezurren aztarnak ere aurkitu dira Eusko Kantauriar arroaren hegoaldean. Zaharrenak oinatzak dira, Be Kretazeo garaiko arroketan topatu direnak. Gazteenak berriz, Goi Kretazeoko are-harrietako hezurrak. Dinosaurekin lotuta bi aztarna mota dauzkagu Eusko Kantauriar arroan. Alde batetik, dinosauren aktibitate biologikoaren seinaleak, bere gorputzaren arrastorik ez, baina aktibitate biologikoaren seinaleak bat, hain zuzen oinatzak, eta horiek pixka bat zaharragoak dira. Hau da, Be Kretazeokoak dira, Enciso eta Arnedo eta hortik gertu dauzen oinatzak Be Kretazeoko materialetan gorde dira. Baina hezurrari dagokion informazioa
Euskal Herrian besteak egongo dira ere bai, baina dudari gabe niretzat aztarnategi importanteena da Lainokoa. Trebiñotik gertu dago, Arrobi zar batetan, eta egia da aztarnategi hori oso aberatsa dela. Ez dituela bakarrik gordetzen dinosauroen aztarnak, baizik eta tortoka, krokodiloak, eta ingurune estuarino, padura modukoetan bizi ziren ornodunena. Arroken izaera areatsuak, ubide egituren agerpena, geruzapen gurutzatua, hanbarrean fosildutako intsektuak eta dinosauruen aztarnak, inguru hartako zantzuak ematen ari zaizkigu. Indikatzaile guzti horiekin azterketa bat eginez, jakin badakigu garai hartan, eta hoi kretazioa hau lehorrean zegoela, ingurune kontinentaletan. Horrek ez du esan nahi lehorrean zegoenik. Lehorretan ere badaude estuario moduko inguruneak, padura moduko inguruneak, urtarrak, seguramente dinosauroak hortik ibiliko ziren. Beraz, Kretazeoan lurralde hau ez zegoen itsaspean. Arabako erdialdetik hegoaldera inguru kontinentala zen. Bizkaiko Kolitza mendian gaude, Deiadar mendietariko batean. Horrela deitzen zaio Erdi Aroan, adarraren soinuak lau haizetara zabalduz egiten zelako batzar nagusietarako deia. Ingurune hau ere geologoentzat bada garrantzitsua. Kontxas de Arotik itsasorantz sedimentuak abiatutako bidaiak badu arrazoi on bat hemen gelditzeko. Kontxas de Aron bezala, hemen ere arearriak ditugu, hor goran agerian daudenak. Arearriekin batera, lutitak, guzti mineralez osatutako arrokak, sargunetan eta kolore ilunez ikus daitezkeenak. Azaleramendu honen ezaugarri nagusia, gogorragoak diren arearrien eta biguinagoak diren lutiten arteko txandakapena da. Lutita, arearria. Lutita, arearria. Txandakatze honen arrazoi nagusia uraren energia aldaketa da. Arearriak eta lutitak sedimentuz osatutako arrokak dira. Kretazeo garaian, hegoaldeko ibaiek itsasorantz eramandako sedimentuak Balmaseda inguru honetan metatu ziren. Ur korronteen fluxu energetikoa area eramateko gai zenean, area pilatzen zen. Gaur egun, arearri bihurtuta ikusten dugularik. Aldiz, fluxuaren energia baxua zenean, buztinak bakarrik garraiatzen zituen. Ondorioz, urpeko baldintza lasaietan buztinak metatu eta denboraren poderioz lutitak sortzen ziren. Area eta buztin pilaketak hainbat ingurunetan eman daitezke. Ibaietan, lakuetan, kostaldean, itsaso sakonean. Balmaseda aldeko arearri eta lutitak zehazki non sedimentatu ziren jakiteko, haietan gordeta geratu diren aztarnak topatu behar ditugu. Arroka hauek, sedimentuz osatutako arroka hauek jakiteko zein ingurunean metatu ziren, bilatu behar ditugu bi ezaugarri nagusi arroketan geratu zitezkenak. Alde batetik dira barne egiturak, arrokak berak erakusten duen barne egitura fisikoak, adibidez korronteak utzitako morfologia, esaterako geruzapen gurutzatu hau, hori da ur korronteak utzitakoa, eta bestetik egitura biogenikoak, zenbait izakiek utzitakoak edo arrasto fosilak berak. Bai, egitura biogenikoak, esaterako, arearri honetan daukagun enbutu morfologia hau, eta oso ondo ikusten da nola izakiak moldatu zitun xaflak beherantz. Bai, orduan bi egitura multzoiek oso importantea dira honetaz jabetzeko. Arroketan bereizten diren areazko uhinak eta itsas animalien fosilek, hala nola bibalbioak edo amoniteak,
iradokitzen digute sedimentazio inguru hau kostaldea izan zela Kretazeoan. Itsasoaren indarra gauza ezenez ibaiek ekarritako areak eta buztinak barreiatzeko, sedimentuak itsasertzean metatu ziren. Zehatz esan da, Balmaseda ingurua delta sistema handi baten partea zen, ibai edo ubide ugariren ondorio sortutako delta sistema, itsas bokale izugarri bat. Ingurune sedimentario deltaiko hau elikatzen zan, hegoaldetik zetozten korronte fluvialetatik, ibai sistema hoietatik. Ingurune, kostaldeko ingurune hau, kokatu zan, gutxiko bera Burgosko iparraldetik, Nafarro aldera, Uartearakil aldera inguru. Gutxiko bera gaur izan zitezken ia 200 kilometroko kosta eremua. Kosta eremu horri esaten diogu marea eta olatuen menpeko delta. Azken finean, sedimentu hau guztiak, ibai batek ekarriak ziren eta kosta eremu honetara. Balmasedako deltak, bestalde, badu ezaugarri nagusi eta berezi bat. Pilatutako sedimentuen lodiera. 3,4 milioi urtetan, 5.000 metro sedimentu inguru pilatu ziren Bilbo hegoaldean. Delta sistema honek, sedimentu erregistro handia dauka, gaur egun 5.000 metro izan zitezkenak. Orduan, hori guztia ulertzeko, pentsatu behar dugu nola, kontinentetik sedimentu kantitate handiak zetoztela kosta eremu horietara. Eta kostaldean, faia eraginen bidez, lekua sortzen ari zela hainbeste sedimentua metatzeko. Gaur egun, Ganges ibaiaren bokalean dagoen deltak antzeko paisaia bat irudikatzen du. Balmasedako deltan zeuden eragile berdinek modelatzen dute Gangesekoa. Ibaien emaria, olatuak eta batez ere mareak. Kretazeoan, ikusi dugunez, sedimentuek oso ongi markatutako ibilbidea zuten hegoaldetik iparralderuntz. Demanda mendizerran sortu eta ibaietan barna kostalderaino. Aldiz, itxinan, Gorbei aldean, urrun gaude ibaietako sedimentuetatik. Paraje honetan, kareharriak agertzen dira. Kareharri hauek, hemen itxinan ikus daitekeenez, ez dute inolako geruzapenik, ez txandakapenik eta alboetarantz ere ez dute jarraipenik. Etenda agertzen dira, ia vertikala den horma irudikatuz. Egitura hau, arrezife eraikuntzak zuen jatorrizko forma da. Eta gainera, gerturatuko bagina eta geologoaren begia zarakatu, ikusiko genuke kareharri hauek itsas fosilez josita daudela. Eta guzti honek zer adierazten digu? Kareharri hauek Kretazeo garaiko itsaso garbian sortu zirela. Itxinakoak bezalaxe, Euskal Herriko kareharrizko mendikasko gehienak sakonera txikiko itsasoetan metatu ziren Kretazeoan zehar. Egun mendizale askoren ibiltoki diren Aizkorri, Aralar edo Durangaldeko gailurrek itsaspeko plataforma eta ezpondaren arteko muga osatzen zuten garai hartan. Itsaso epela zen eta arretasunik gabeko gune gardenetan koral eta alga ugari barnebiltzen zituen. Kareharri hauek erakusten digutena da, adibidez errodistak, koralak, itsastrikuak edo algak dituzten kareharriak dirala, eta honek adierazten digu itsaso tropikal eta sakonera txikiko batean metatuko zirela. 10-20 metroko sakonera duen itsaso batean, eta gainera erabat argia izango zen ura, ez zuelako ibaiek ekartzen zituzten sedimentuak edo jasotzen. Hegoalderantz, sakonera pixkanaka gutxitzen zijoan kostaldeko lerroarekin bat egin arte. Ezpondan behera, iparralderantz ordea, itsas sakonera handitu egiten zen eta argia desagertu. Ondorioz, horrelako kareharririk ezin izango zen garatu. Kareharri hauen sorrera, itsaso hartan bizi ziren izakiei zor diegu. Kareharri hauek sortzen dira, sakonera txikiko itsaso batean bizi diren izakien oskolen apurketaz.
Izaki horiek egiten dutena da, itsasoko uretatik kaltzio karbonatoa auspeatu eta beraiek bere oskolak sortze dituzte. Hiltzen direnean, oskola horiek edo nahiko osorik geratu daitezke, edo apurtu daitezke, eta apurketa edo zati horien batuketa sortzen dira kareharriak. Itxinan ikusten ditugun mota honetako kareharriak. Izaki hauek sarritan, denboraren joanean, edertasun berezia ekarri diete arrokei. Honen ondorioz, kareharriok apaindura arroka gisa ustiatu izan dira gure lurraldeko harrobietan. Baita 11 lekutako eraikinak jantzi ere, hala nola Bilboko Arriaga antzokia edo Vatikanoko San Pedro Basilikako zorua. Batzuetan hemen azeleramenduetan likenak direla eta ez da horren ondo ikusten, baina ebaketa freskoetan, gaur egungo harrobietan bai ikusten da arroka hauek edertasun berezi badutela, eta hori normalen izaten da duten fosilengatik. Fosil batzuk forma ezberdina dituzte eta edertasun bat ematen diote. Gaur egun ikusi ditzakegu gure etxeko atarietan edo Donostiako Maria Kristina zubian, Ereñoko harrobietatik ateratako harriak, edo markina beltza deituriko beste arroka mota bat ere adibidez topatu dezakegu Donostiako Zurriolako pasealekuan. Fosilek beste zerbaiten arrastoan ere jartzen gaituzte. Gaur egun, itxinakoaren antzeko sedimentazio prozesuak eta arrokak sortzen ari dira Australiako edo Bahametako arrezifeetan. Sakonera nahiko txikian, argitasun handiko ur epeletan. Horregatik dakigu gure lurraldean itsaso tropikala zegoela Kretazeoan. Bertan, bizi leherketa zoragarria gertatzen zelarik. Kontxas de Aron hasitako bidaiak, Kretazeoko deltak eta arrezife tropikalak zeharkatu ondoren, gaur eguneko kostaldera ekarri gaitu. Itsas labar horietan ere badira, garai hartan metatutako geruza gogorrak eta biguinak. Balmaseda aldeko kolitxamendian ikusitakoen antzerakoak, baina ezberdinak. Hemen, Euskal Kostaldeko Geoparkean, txandakatze hau da preziski altxorrik ikusgarrienetarikoa, dituen ezaugarriengatik. Sedimentuak, bidai luze bat egin ondoren, itsas ezpondan behera amildu eta 100 metrotako itsaso lasaian metatu ziren. Kretazeoko sedimentuen bidaiaren azken geltokian gaude. Kretazeoko sedimentuen azken geltokia Debako itsaslabarretan ikus daiteke, flysch beltzean, horrela deitua bere kolore ilunagatik. Kolorea, lutitek barneratutako material organiko ugarien ondorioa da. Noizean behin sedimentuak, arrazoi desberdinengatik, adibidez ekaitz bortitzak, lurrikarak edo material pilaketa handiak, plataformaren bukaeran dagoen kontinente ezpondan behera amiltzen dira. Ezponda aldean bagaude, leku malkartsua izanik, bertan pilatzen diren sedimentuak maldan bera bideratzen dira gravitate hutsez. Maldan bera bideratzen direnean, sedimentuz kargatutako korronte horiek dira korronte uherrak, zer da nasketa bat sedimentua eta uraren artekoa, eta korronte hori maldan bera doanean ahultzen joaten da, eta daraman sedimentua hasten da bidean uzten. Ezponda oinean utzitako sedimentu geruza horri turbidita deitzen zaio. Alegia, uhertasun korronte baten eraginez metatutako sedimentua. Turbidita batek bi zati ditu. Beheko zatian korrontearen energia handia denez, pikor larrienak pilatzen dira. Goiko zatian berriz, korrontea gelditzean, suspentsioan edo esekiduran dauden sedimentu finak metatzen dira. Eta bi zatio hauek dira hain zuzen, hemen oso ongi bereizten direnak, adibidez, hemen daukagu geruza hau aretsua dana, gaur egun arearria dana, eta honen gainean buztintxua den lutitazko geruza bat. Orduan, kasu honetan turbidita bat joango litzateke hemendik honaino. Prozesu hau gertatzeko behar izaten dira ordu gutxi batzuk edo egun gutxi batzuk. Behin metatuta turbidita, igaro daitezke 100 edo 1000 urte hurrengo uhertasun korrontea iritsi arte eta bere
turbidita berria aurrekoaren gainean metatzeko. Eta prozesu hau behin eta berriz errepikatzen da milioika urtetan zehar, eta horrela gain jartzen dira bata bestearen gainean turbidita guztiak osatuaz oso lodia den turbiditazko sekuentzia edo segida bat. Eta hori da flixa. Euskal kostaldeko flixa beraz, turbiditaz osatutako segida lodia da, 8.000 metro dituena. Eta Debako flix beltza sekuentzia horren behe aldean dagoen flix zaharrena. Turbiditez aparte, animaliek utzitako marka edo lorratzek eta fosilek ere adierazten dute Debako flix beltzaren aitzak Eusko Kantauriar arroko itsaso sakonean gertatutako sedimentazioaren ondorioz sortu zirela, 1000 metroko sakoneran gehienez ere. Baina itsas fosilak gainera, arroken dataziorako ere badira egokiak. Amonita hauek ere informatzen digute arroken adinei buruz. Zeren espezie hauek jakinda zeintzuk diren, badakigu arroka hauek sortu zirela, metatu zirela, hain zuzen, orain dela 101 urte. Idei bat egin dezagun, amonite hauek dira gaur egun Nautilusen nolabait talde berekoak, eta gaur egun Nautilus ere bizi da, hauek bizi ziren baldintza beretsuetan, hain zuzen itsaso zabalean eta sakonera nahiko handian. Hala ere, Deban ez ezik, barnealdeko zein kostaldeko beste hainbat azaleramendutan ere, ikus daitezke itsas eremu sakonetan sortutako sekuentzia ikusgarriak. Hain famatu bihurtu den Zumaiako flixa, flix kareatsua da. Pasaiakoari flix areatsu deritzo, eta Bidarten edo Barrikan agertzen den flixa, silesdun flixa da. Flixa metatzen zen bitartean, arroaren eremu sakonean beste prozesu bereizgarri bat ari zen gertatzen. Gu geu, Bizkaiko Meñakoz hondartzako labarretara gerturatu gara, haren ezaugarriak ikusteko. Ingurune honetan, arroka volkaniko ugari ditugu. Eta arroka hauek zera adierazten digute. Mantuan sortutako magmak lurrazala zeharkatu ondoren, itsasoan ateratzen zirela Kretazeo garaian. Kolore ilun xamarrekoak, kristaldunak eta burbuila zuloz beterik, laba isuri baten seinale. Halakoxeak dira Meñakozeko arrokak. Arroka hauek bestalde egitura borobildu batzuk ere erakusten dituzte. Pilou laba edo kuxin laba izenez ezagunak. Han ikusten ditugun bolantzeko egitura horiek berez tutu batzuk dira eta horiek adierazten digute urrazpiko vulkanismoa gertatu dela. Urrazpian bakarrik gertatu daitekelako golako egitura bat. Gertatzen da hau, ze urak berehala hozten dulako laba hori, eta baino barrutikan oraindik isurtzen du eta behatzen modura ateratzen dira bolantzeko batzuk. Jarraitzen du eta apurtzen du kanpoko zarakar hoztua eta apurtu egiten du bitartean bolatxo horiek ateratzen dira. Egitura honi deitzen zaio kuxin laba. Kuxin labak ur azpian bakarrik gertatzen diren prozesu volkanikoek sortuak dira. Izan ere, urpean laba askoz arinago hozten da. Meñakozeko egiturak itsasoan garatu zirela dakigu, besteak beste flixarekin tartekatuta agertzen direlako. Itsaso ura, gainera, sakonera handikoa zen. Sakonera handia izan behar zuen, ze sakonera txikia izango balitz, leherketa gertatuko litzateke. Ze gasak asko edatzen da eta horre sortuko luke vulkanismo leherkorra. Baina hemen daukaguna da vulkanismo efusiboa, lasaia. Orduan, izan behar zuen sakonera handiko itsaso bat. Vulkanismo honen ondorioak gure geografiaren beste toki batzuetan ere antzeman daitezke. Esate baterako Fruizen, Soraluzen edo Eibar inguruan. Fruizeko esagono inperfektu hauek magmaren erakusgarri paregabeak dira. Kretazeoan zehar, Iberiar eta Europar plakak elkarrengandik urruntzen ari ziren.
Horren ondorioz, lurrazala arrakalatu egin zen. Eta mantuan sortutako magmek arrakalak baliatu zituzten itsas ondoraino iristeko. Magmak kanpora ateratzeko lekua egin behar du eta arrailduretatik abiatzen da gorantza. Eta orduan beharrezkoa da laba itsas azpian edo airepean ateratzeko arraildura bat sakona izatea. Magma dagoen lekuraino. Normalean mantuko sakonera izaten da, baina izan daiteke igual sakonera txikiagoa. Baina adierazten duna da lurrazala garai hartan, Kretazeo garaian, zatitzen hasi zela eta pitzadura horietatik laba gorantza abiatu zela. Eusko Kantauriar arroan Kretazeoan gertatu zen bezala, gaur egun ere gertatzen ari dira halako prozesuak gure planetan. Esaterako, Arabia eta Afrika bata bestearengandik urrundu ahala zabaltzen ari da itsaso gorria. Itsaso horren erdian, arrakala sare baten bidez magma isurtzen da itsaso ondora. Orain arte aztertutako arrokak adin berekoak dira gutxi gorabehera, Kretazeo erdialdekoak, baina ingurune ezberdinetan metatutakoak. Kontxas de Aroko arearriak orduko kontinentean pilatu ziren, itsasmailaren gainetik. Balmasedako txandakapena itsasora heltzen ziren ibain bokalean garatu zen, delta batean. Itxinako kareharriak sakonera txikiko itsasalde garden eta epel baten lekuko dira, arrezife izugarriz osatutako ingurunea zen. Eta azkenik, Debako flis beltza eta Meñakozeko arroka volkanikoak itsas eremu sakonagoetan sortu ziren. Horixe izan liteke Kretazeoaren erdialdeko argazkia, lurraren kapritxo zoragarri bat. Milioika urteetan, Eusko Kantauriar arroa edatzen eta sakontzen ari zen bitartean gertatu zena. Meñakozetik Barrikara 2 kilometroko paseo ikusgarria dago itsaslabarretan barna, Kretazeoko arroketatik irten eta paleogenoko egituretan sartzeko. Kretazeoaren amaieran, berrantolaketa bat ematen hasia zen plaken mugimenduan. Ordurarte elkarrengandik urruntzen aritu ziren Iberiar eta Europar plakek elkarrengana hurbiltzeari ekin zioten. Eusko Kantauriar arroa estutzen hasi zen konpresio indarrengatik. Arrokak, ondorioz, okertu, tolestu, apurtu eta goratzen hasi ziren. Itsaspean metatutako arroka ugari itsas mailaren gainetik azaleratu ziren. Horregatik, Pirineoetan zein Euskal Herriko beste tontor askotan itsas fosilak ikus daitezke. Paleogenoan zehar emandako prozesu honen xehetasunak ulertzeko, sedimentuei erreparatu ordez, lekuan lekuko deformazio egiturak aztertu beharrean gaude. Batipat, tolesak eta faiak izeneko deformazio egiturak. Barrikako itsaslabarra, tolesak eta faiak aztertzeko munduko lekurik aproposenetarikoa dugu, paregabea. Geruza edo estratu hauek sortu ziren unean, horizontalak eta jarraituak ziren, eta horrela iraun zuten Kretazeo osoan zehar paleogenoan sartu arte. Orduan, 60 milioi urtetan, konpresioaren eraginpean, tolestu eta apurtu egin ziren. Deformazio honen ondorio dira, gaur, Barrikako itsaslabarretan irudikatzen diren egitura ikusgarri hauek.
Esfortzuen aurrean arrokek duten portaera konprenitzeko, hainbat faktore kontuan har daitezke. Arroka mota, geruzen lodiera, temperatura, presioa, denbora. Gu geuk denborari erreparatuko diogu. Eta errazago ulertzeko nola eragiten duen konpresioak denboran barrena, makila batez ilustratuko dugu. Makilaren gainean konpresio indarra eraginez gero, makila okertu egiten da, hau da, toles bat irudikatzen du. Indarra desagertzen denean, makilak bere jatorrizko geometria berreskuratzen du. Aldiz, indar bera eragingo bagenio hilabeteetan zehar, makila okertuta geldituko litzateke. Baina gainera, indarra egiten jarraituko bagenu, une batean makilak ezingo luke esfortzu gehiago xurgatu apurtu gabe, kraskatu egingo litzateke. Hori da justu arroka hauetan gertatzen dana. Esfortzuek arroketan denbora luzez eragiten baldin badute, arroka hauek haien baitan deformazio hori egokituztoaz. Hori dela eta geruzak deformatzen dira eta mota honetako tolesak garatzen dira. Dena den, momenturen batean arrokak ezinezkoa baldin badauka nolabait era honetan deformazio hori egokitzen jarraitzea kraskatu egiten dira. Beraz, faiak eta haiekin erlazionatutako desplazamenduak gertatzen dira. Beraz, paleogenoan, milioika urtetan zehar garatutako deformazioaren ondorioz, toles eta faia ikusgarriak eratu ziren barrikan. Lehen begiratuan, badirudi estratuak halabeharrez antolaturik daudela. Batzuk gora, behera beste batzuk, guztia oso kaotikoa dela. Baina zehatzago behatuzkero, aixe konturatuko gara geometria eta bergentzia berbera dituztela. Batetik, geometria angeluarra. Toles estuak dira, deformazio bortitz batek sorraraziak. Bestetik, ez dira vertikalak. Ipar ekialderantz begiratzen dute. Hemen agertzen diren toles asko mota horretakoak dira. Tolesak angeluarrak dira, estuak dira eta ipar ekialderantzko bergentzia erakusten du. Adibidez, toles honetan, plano aziala ondoratzen da hego mendebalderuntz. Beraz, tolesaren bergentzia ipar ekialderantzkoa da. Gauza berbera gertatzen zaigu faiekin. Faiak ere orientazio horretan kokatuta daude eta logikoena da pentsatzea ipar ekialderantzko bergentzia duten faiak eta toles hauek deformazio prozesu berarekin erlazionatuta daudela. Itsaslabar hauetan, baina, bestelako geometriak eta bergentziak ere antzematen dira. Hondartzan aurreragoa zelarik, ezaugarri desberdinak erakusten dizkiguten tolesekin eta faiekin topo egiten dugu. Zona honetara ailegatzen gaienean, ustekabean harrapatzen gaituen lehenengo gauza toles hauen geometria da. Toles hauek aurrekoekin alderatzen baldin baditugu zeharo ezberdinak dira. Toles hauetan alpeak oso planokarak dira. Eta gontza, izte zona, oso zorrotza da. Toles hauei txebron deritze. Gainera, aurreko tolesetan ikusten genuen zelan bergentzia ipar ekialderantzkoa zen. Eta hauetan hori ez da gertatzen. Hauetan plano aziala, zeharo vertikala da, eta hauek ez dute bergentziarik. Eta gainera, hemen ere beste faia batzuk ikusten dira. Faia horiek askoz txikiagoak dielarik ere, bere orientazioa ere ezberdina da. Horiek ez dute ipar ekialderantzko bergentziarik. Faia hauetan gaineko blokeak desplazatzen dira hego mendebalderuntz. Beraz, bi egitura hauek, txebron tolesak eta hego mendebalderantzko bergentzia duten faia hauek, bigarren deformazio prozesu batekin erlazionatu beharko genituzke. Ingurune honek, hortaz, bi deformazio fase ezagutu ditu paleogenoan. Lehenengoak, iparralderantz begira dauden toles angeluarrak eta faiak sortu zituen. Bigarrenak ordea, aurreko deformazio egiturak tolestu zituen berriro. Horren ondorioz, gure baserrietako teilatu itxura duten txebron motako tolesak eratu ziren. Munduan ziurrenik ez da izango toles mota hauek ikusteko toki hau baino ikusgarriagorik. Bada inguru honi, txebron tolesen kapera sistinoa deitu izan dionik.
Bigarren deformazio faseko egituren esanahia hobeto ulertzeko, Arabar Errioxa aldera bueltatu gara, Guardia herrira. Iparralderantz begira, Toloño mendizerrako ikuspegi ezin hobea dugu, Eusko Kantauriar arroaren hegoaldeko muga. Mendizerra honek geologikoki oso ezberdinak diren bi mundu banatzeaz gain, landaretzan, paisaian eta kliman ere oso bestelakoak diren bi eremu bereizten ditu. Iparraldean, erliebe menditsua, baso ugari eta hezetasun handiko inguruneak azaltzen zaigu. Hegoaldean aldiz, erliebea askoz lauagoa da, klima lehorragoa, baldintza ezin hobeak hemen zabaltzen zaizkigun mastietarako. Geologikoki oso desberdinak diren bi mundu. Toloñotik iparraldera, Eusko Kantauriar arroan, 250 milioi urtetan zehar metatu eta ondoren tolestu eta apurtu ziren arrokak daude. Hegoalderantz berriz, Ebro arroa irekitzen da. Bertan, geruza horizontaletan daude antolatuta, iparraldeko mendietatik igatutako materialak, tolestu eta apurtu gabe. Metatu zirenetik ez dute inolako deformaziorik jasan. Paleogenoan, deformazioa Eusko Kantauriar arro osora hedatu zen astiro-astiro. Eta leku bakoitzeko ezaugarrien arabera, geometria desberdineko egiturak sortu zituen. Arroaren hegoaldeko mugan ikusten diren egiturok baina, ez dute antz handirik barrikan ikusitakoekin. Toloño mendizerrako tolesek geruza lodiagoak dauzkate, eta eskala handiagokoak dira. Hemen Eusko Kantauriar arroaren hegoaldeko mugan dauzen tolesak geometria desberdina dute adibidez barrikan ikusitakoekin konparatuz. Barrikan geruzak askoz ere meheagoak dira, 10 eta 30 zentimetro bitartekoak, eta orduan tolesak eskala txikikoak dira. Hemen aldiz geruzak kareharrizko bloke guzti hauek askoz geruza lodiagoak ematen dituzte. Orduan geruza lodiagoak dituzunean hainbat metrotakoak ezin dituzu hain estu tolestu. Orduan sortzen diren tolesak eskala handiagokoak dira. 100 metro batzutako tolesak eta sortzen dira. Toloñoko hauen antzerakoak dira baita ere, Ozio, Balderejo edo Pankorboko toles ikusgarriak. Dena den, hemengo deformazio egiturarik adierazgarrienak ez dira tolesak, eskala handiko faiak baizik. Toloño mendizerraren hegoaldeko mugan zehar, faia mota berezi bat luzatzen da. Geologook zamalkadura deitzen diogu. Zer da zamalkadura bat? Zamalkadura bat da angelu txikiko faila bat, eta angelu txikiko faila horretan zehar material zaharrak material gazteagoen gainean kokarazten dituena. Hemengo adibidea apurbeta aipatzen badugu, ditugu alde batetik hemen mendizerra osatzen dituzten arrokak 80 milioi urte inguru dituzte, goi kretaziokoak dira, eta han behian Ebro arroan dauden arrokak gehien jota 30 milioi urte dituzte. Eta zamalkadura horretan zehar, hemengo arroka zaharrak, arroka gazteago horren gainean desplazatu eta kokatu egin dira. Beraz, esan liteke Eusko Kantauriar arroaren eta Ebro arroaren arteko muga zamalkadura bat dela. Eusko Kantauriar arroko material zaharrak hegoalderantz desplazatu dira Ebro arroaren materialen gainetik, 15 kilometro gutxienez. 15 kilometro hauen desplazamendu ulertzeko, imaginatu behar dugu lurra gorputz bizi bat dela. Eta bizitasun horren erakusgarri bat izan daiteke plaken mugimendua. Lurra plakez osatuta dago eta plaka horiek etengabe mugitzen dira. Gertatzen dena da mugimendu hori oso motela dela. Zentimetro bat eta 15 zentimetro urteroko abiadurarekin gehien jota. Guri abiadura horrek ez digu ezer esaten. Arroka hauek urtero zentimetro bat mugitzea ez du ezer suposatzen gurentzako. Baina lurrak milioi urtetan zehar evoluzionatzeko gaitasuna du. Orduan, milioi urtetan zehar zentimetro horiek pilatzen egotea suposatzen du indar bat gaidana arroka guzti hauek kasu honetan 15 kilometrotako desplazamentua eragitea. Tamainaz gain, bada desberdintasun gehiagorik Barrikako eta Toloñoko deformazio egituren artean. Bertakoak dexente gazteagoak dira, eta gainera,
hemen Toles eta Faia gehienek hego-mendebalderantz begiratzen dute. Izan ere, Europak eta Iberiak elkarrengana egin zutenean, Europar plakako ertza izugarri mehetuta zegoen, eta ezpal baten moduan sartu zen Iberiar plakaren erdialdean. Iberiar plaka lodiagoa da, 100 eta piku kilometrotako lodira izan dezake, eta Europar plaka apurbet mehagoa da. Orduan, Europar plaka hori ziri baten antzera sartzen da Iberiar plakan zehar. Orduan, ziri hori sartzen denetik, lehendabiziko mugimendua da Iberiar plakaren gainean dauden material hauek iparralderantz mugitzen dira. Orduan, mugimendu horrek eragiten du iparralderantzko bergentzia duten egiturak sortaraztea. Aldiz, ziri horrek jarraitzen du indarra egiten, eta heltzen da momentu bat ziri horrek Iberiar plakan haustura bat sortzen duena. Haustura hori da hain justu Toloño mendizerraren hegoaldeko muga hori errepresentatzen duena, eta haustura hori sortu zenean, ja Iberiaren gainean dauden material guztiak iparralderantz mugitu beharrean danak hegoalderantz mugitzen dira. Eta horregaitik hemen dauden egitura gehienak hego-mendebalderantzko bergentzia erakusten dute. Eusko Kantauriar arroan, 60 milioi urte inguruz konpresio indarren eraginez arrokak okertu, tolestu, hautsi eta goratu ziren paleogenoan. Kolisioak ordura arte itsaspean sortutako arroka ugari altxarazi zituen, kostallerroa urrutiaraziz, eta gaur egun gu bertan bizitzea ahalbidetuz. Ikusi dugu arro sedimentario bat nola sortzen den, Eusko Kantauriar arroa. Nola zabaldu egiten den eta sedimentuz bete. Horretarako Kretazeoari begiratu diogu. Geroago, paleogenoan, arro hori konpresioaren eraginez nola tolestu, faiatu eta mendikate bilakatzen den ere aztertu dugu. Eta horrek ziklo bat osatzen du. Aiako harrian hasitako zikloa itxi egiten da. Toloño mendizerratik, Eusko Kantauriar arroko hegoaldeko ertzetik, Nafarroako hegoaldera etorri gara, Bardeetara. Hemen, Ebro arroan gaude, Eusko Kantauriar arrotik kanpo. Hona etortzeak badu arrazoi bat. Deformazioaren eraginez, Pirineoak eta Eusko Kantauriar arroko materialak altxatu bezain laster igatzen ere hasi ziren. Sortzen edo sortu berri ziren mendietako igakinak ibaiek garraiatzen zituzten. Eta itsasora irten ezinik, ibai hauek ingurune honetan, Bardeetan, uzten zituzten sedimentuak. Ziklo bat itxi orduko, ziklo berri bat abiatzen da. Ostera be, higadura eta garraioaren eraginpean, arro berri bat sortzen da. Mendikate gazte bat igatzean, tamaina handieneko sedimentu pikorrak mendikatetik gertu gelditzen dira. Mendikatetik urrundu ahala, garraioaren energia murriztu egiten denez, pikorren tamaina gero eta txikiagoa izaten da. Bardeetan, hego isuriko errekek garraiaturiko sedimentuak ikus ditzakegu. Mediterraneo itsasorako pasabidea ireki aurretik, Bardeetatik Zaragozarantz zabaltzen zen lautada itxian metaturikoak. Arro itxi honetara biltzen ziren ibaien urek ere ez zuten inolako irteerarik itsasora, eta ondorioz, lakuak osatu zituzten erdigunean. Bertako sedimentuetan ageri diren fosiletatik ondoriozta daitekeenez, laku haien artean belardi zabalak egon beharko ziren. Krokodilo, jirafa, mastodonte eta beste 11 animaliaren bizileku. Duela 11 milioi urte, ibaiek Mediterraneorako bidea ireki zuten. Eta Bardeetan aurretik pilatutako sedimentuak itsaso horretarantz abiatu ziren, eta bertan metatu. Ordudanik,
Mediterranear eta Kantauri itsasoan metatzen ari dira, garai batean Eusko Kantauriar arroan eta Pirineoetan pilatu eta arroka bihurtutako sedimentuak. Eta gaurko arroetan metatzen ari diran sedimentuak arroka bilakatuko dira. Eta inoiz, etorkizunean, deformatu eta ireperatu egingo dira. Beste sedimentu batzuen ama arroka bilakatuz. Arroen ziklo hauek 300 milioi urte irauten dute. Gure planetak 4.500 milioi urte baino gehiago ditu. Denbora horretan zehar, 11 aldi eta mugarri izan dira. Mugarri horietako bat, dinosauruen agerpena eta desagerpena izanik. Dinosauruak 135 milioi urtez bizi izan ziren, harik eta itxura batean, meteorito batek desagerrarazi arte. Azken 40.000 urtetan aldiz, gizakia apurka-apurka nagusitzen joan da. Planetak duen adinarekin alderaturik, gizakiaren existentzia egun oso bateko segundu bat litzateke. Egunaren azken segundua. Gizakiak baina, bere bizitza laburrean aldaketa handiak sortu ditu eta sortuko ditu planetan. Baita agian bere espeziearen desagerpena eragin ere, meteorito baten zain egon gabe. Hala ere, lurrak aurrera jarraituko du. Kontinenteek bat egingo dute, eta Pangea bezalako beste superkontinente bat eratuko da. Dagoeneko izena duena, Amasia superkontinentea. Orduan, beste espezie batzuk ere izango dira nagusi lurrazalean, eta horiek ere desagertuko dira. Eta lurrak bere bideari jarraituko dio, sortzen, aldatzen eta osatzen, etengabean, beti.